berri hauei harrera egiteko. Aurrera, neska mutilok! Arranca ya el desfile de la cuarta promoción conjunta de la Euskal Policía, encabezada por las personas uniformadas de gran gala de la Ertzaintza. Uniforme hori izaera simboliko sakona duten ekitaldietan bakarrik erabiltzen da. Eta halakoxea da gaur ospatzen ari garena. Entra ahora en el patio el agente del Servicio de Régimen Interno de la Academia, Jesús Sáenz de Ugarte, portando la ikurriña. Le siguen el estandarte de la cuarta promoción conjunta de la Euskal Policía, que es también la 32ª promoción de la Ertzaintza. Su portador es Mario Cuesta Ruiz, quien durante este curso ha ocupado la importante responsabilidad de ser el presidente de la Junta de Alumnado. Esta promoción ha elegido como emblema el frailecillo, que no es un huésped exótico, ya que habitualmente habita nuestras costas del Cantábrico. Txori hau, hunkigarria, langilea, beti txori guztiei laguntza emateko prest dagoena da. Horrela izan behar dute gure Euskal Poliziako agente hauek. Herritarrekiko empatiarekin, hurbiltasunarekin, zaintzari lotutako lanbidea betez, herritarren zerbitzura lan eginez. Le acompaña Paula Trula Herranz, que lleva el estandarte de la Ertzaintza, por ser la mejor calificación entre el grupo de agentes que se van a incorporar a este cuerpo. Y también Ziortza Benito Recio porta el estandarte de las policías locales, tras haber obtenido la mejor calificación entre todas las policías locales que se han formado en este curso. Zorionak, Mario, Paula eta Ziortzari. Txalo bero bat emango diegu mesedez. Orain ikusten dituzuen agenteak, ikasleen ordezkariak eta ordezkari ordeak dira. Aurreko 31 promozioetako estandarteak eramaten. Zorionak guztioi. Vemos también cómo en estos momentos empieza a llenarse este patio central de la Academia con la ilusión, energía y optimismo de las y los 400 nuevos agentes en prácticas de la Ertzaintza y de las policías locales de Euskadi. Galako uniforme gorri berezia jantzita ikusten ditugu Ertzaintzako agente izango diren 187ak. Bestalde, 213 udaltzain berriak hartuko dituzten 32 udaltzaingoetako uniformeak ere ikusten ditugu. Herri hauetako udaltzaingoak dira: Amurrio, Andoain, Arrasate, Arrigorriaga, Astigarraga, Basauri, Bergara, Bermio, Bilbo, Donostia, Eibar, Elorrio, Errenteria, Etxebarri,
Getxo, Gernika Lumo, Gorliz, Hondarribi, Irún, Lasarte Oria, Mungia, Pasaia, Portugalete, Santurtzi, Sestao, Sopela, Soraluce, Vitoria-Gasteiz, Zamudio, Zarautz, Zizurkil eta Zumarraga. Txalo bero bat mesedez guztiontzat. Agente izango direnak, jada formatuta ditugu patioan, eta berehala hartuko ditugu agintariak. Gaur gurekin ditugu segurtasuneko sailburu ordea Ricardo Ituarte
Ertzaintzaren zuzendaria Victoria Landa eta Polizia eta Larrialdietako Euskal Akademiako Administrazio eta Zerbitzuen zuzendaria Amaia Angulo. Orain, ongi etorria emango diegu Ertzaintzaren buruari Josu Bujandari eta Estepan Goioaga Udaltzain buruen elkartearen presidenteari. Ongi etorriak. Damos también la bienvenida a Miren Dobaran Urrutia, directora general de la Academia Vasca de Policía y Emergencias, que va a ocupar su lugar para recibir al Lehendakari, quien hará su entrada cuando el reloj de la Academia marque las 12 horas. Segituan emango diogu hasiera ekitaldiari Imanol Pradales Gil lehendakariaren iritziarekin. Arkautiko Akademiako patio honetara sartuko da Bingen Zupiria segurtasuneko sailburuarekin eta Estera Price Eudeleko presidentearekin. Mesedez, jar gaitezen guztiok zutik lehendakariari harrera egiteko. Por favor, pongámonos en pie para recibir al Lehendakari.
lehendakariak, Koldo López de Gereñu Akademiako Barne Araubideko Zerbitzuko buruaren eskutik azken berriak jaso ditu eta 4. promozio bateratua ikuskatuko du. Jada, eszenatokian ikusten ditugu, gaur bereziki, 4. promozio bateratuko kideak agurtu eta omenduko dituzten 2 aurreskulariak, Ane Antza eta Gaizka Uriarte, eta baita ere, Garikoitz Mendizabal txistularia.
Eskerrik asko Ane, Gaizka eta Garikoitz. Ikasleak gaurko protagonista nagusiak ditugu. Lehenengo aldiz, ikasleen ordezkari bati emango diogu hitza. Maria Etxeberria ikaslearen hitzak entzungo ditugu orain. Txalo bero bat emango diogu Mariari. Mesedez, Maria, zurea da hitza. Egunon guztioi. Ohore bat da data berezi honetan hitz hauek eskaintzeko aukera izatea ikasle guztion izenean. Atzo izango balitz bezala gogoratzen dut akademian sartu ginen lehen eguna. Urduritasunez eta ilusioz beteriko aurpegiak genituen. Orain ikusten ditudanen oso antzekoak. Urte oso bat igaro da dagoeneko. Sinestezina, ezta? Denetarik pasa dugu denbora guzti honetan. Barreak, negarrak, maitasuna, haserreak, arrakastak, etsipenak. Arratsalde luzeak igaro ditugu liburutegian. Mota guztietako lesioak jasan ditugu eta gustatuko litzaizkigunak baina bidaia gehiago egin ditugu autobusean. Urduritasuna pasa dugu, urduritasun handia. Une oro presente izan baitugu zenbat zegoen jokoan. Baina horre guztiak onaino ekarri gaitu gaur. Amore mangabe ekiten dutenen alde jartzen baita sarritan zorte ona. Dakizuenez, promozio berezia izan dugu aurtengoa. Kurtsoa luzea izan da, eta inoiz baino aniztasun handiagoa ikusi dugu hemendik aurrera beteko ditugun funtzioetan. Herritarren babesa, bide segurtasuna, ikerketa kriminala. Denbora hau elkarrekin konpartitu izanak gauza bat garaiz ulertzen lagundu digu. Denok gara funtsezkoak Euskal Poliziaren funtzionamendu onerako, eta denoi batzen gaitu misio berak. Gizartea eusten duen errespetua, berdintasuna eta gizatasuna bezalako balioen ordezkari izatea. Momentu hau iritsita, esan dezakegu prest gaudela rol garrantzitsu hori gure esku hartzeko. Gaur, graduatu egingo gara, baina diploma bat jasotzea zaratago, gure gain erantzukizun bat hartuko dugu. Ahaleginez, ikasketaz, sakrifizioz eta kidetasunez ere betetako hilabete hauetan, trebetasun tekniko eta fisikoak lantzeaz gain, betebeharraren eta justiziaren sena garatzeko aukera izan dugu. Kontziente gara, zain dugun bidea ez dela beti erraza izango. Momentu gogorrak, erabaki zailak eta gure bokazioa zalantzan jarriko duten uneak egongo direla. Baina badakigu bidean ez gaudela bakarrik. Urte honetan zehar, elkarlana sakonki lantzeko aukerare izan dugu. Eta ziur nago, gutako bakoitzak pertsona benetan bereziak ezagutu ditugula. Bide honetan gure alboan jarraitzea nahi ditugunak. Baloratu ditzagun ere, preziorik ez duten lorpen garrantzitsu horiek. Familiei, eskerrik asko. Eskerrik asko bertan egoteagatik eman dugun pausu bakoitzean. Zuen pazientziarengatik, zuen baldintzari gabeko sostenguagatik eta guregan sinesteagatik guk geuk gure buruan sinesten ez genuenean ere. A las familias, gracias. Gracias por estar ahí en cada paso que hemos dado, por vuestra paciencia, por vuestro apoyo incondicional y por creer en nosotros hasta cuando nosotros mismos no lo hacíamos. Irakasle eta instruktorei, eskerrik asko ezagutzak helarazteaz gain, integritatez eta profesionaltasunez zerbitzatzearen harrotasuna transmititzagatik. Eta zuentzat kideak, ez dezagun inoiz momentu hau ahaztu. Gaurko ilusioa, biharko nekea baino indartsuagoa izan dadila beti. Etikak, errutinak baina gehiago gidatu gaitzala. Eta gure herriarekin dugun konpromezua, gure erabaki guztiak bidaratzen dituen iparrorratza izan dadila. Gaurko eguna ez da etapa baten amaiera soilik, zerbitzura eta gizartearen babesera zuzendutako bizitza baten hasiera baizik.
Bihotz-bihotzez, zorionak. Eskerrik asko. Mila esker, Maria. Orain, agintariei eszenatokira igotzeko eskatuko diegu Euskal Poliziaren 4. promozio bateratuari kredentzialek emateko ekintza simbolikoari hasiera emateko. Lehendakaria, sailburua, Eudeleko presidentea, arrezazue mesedez zuen lekua eszenategian. Orain bai, kredentzialen banaketari hasiera emango diogu. En primer lugar, van a recibir las credenciales Mario, presidente de la Junta de Alumnado, Paula, agente número 1 de la promoción de la Ertzaintza, Ziortza, agente con la mejor calificación entre las policías locales, Eneco, agente con la mejor nota en la especialidad de seguridad vial de la Ertzaintza, y María Albina, agente con la mejor nota en la especialidad de investigación criminal de la Ertzaintza. Txalo bero bat emango diogu mesedez. Orain, Ertzaintzaren, udaltzainen eta promozioko hegaztiaren estandarteak daramatzaten agenteen kredentzialak banatuko ditugu. Patricia, Desire, Cristian, Álvaro José, Cristina, Sheila, Nagore eta Gonzalo. Orain, Markel, Nagore, Xavier, Ander, Maitane Begoña, Miren Jasone, Alex Herminio eta Santi. Ondoren, Maria, Andrés, Patricia, Galder, Lorena, Adrián eta Sheila. A continuación, Endika, Gabriela, Mónica, Jean-Michel, Lierni eta Mikel. Prest daude dagoeneko, Álvaro, Paula, Ugaitz, Lorena, Ibai, Alba, David, beste Lorena bat eta Ander. Orain, Judit, Aingeru, Maria, Julen, Jair, Iraitz, Fuenzisla, Gorka eta Nerea. Estibaliz, Iban, Inés, Mikel, Naroa, Asier, Anemiren, Inigo, Ane, zuen txanda da oraingoa. Orain, Jon, Patricia, Darwin Adrián, Ainhoa,
Jon Aritz, Laiene, David, Eider eta Jonander. Leire, Lain, Maider, Borja, Estibaliz, Asier, Eneritz, Aitor eta Pilar. Igoko dira Diana, Mikel, Diosne, Andoni, Lexuri, Alberto, Sara, Jose Miguel eta Maria. Prest ditugu dagoeneko Héctor, Jone, Íñigo, Melani, Alejandro, Amaia, Denis Alain, Maria Usua eta Mikelatz. A continuación, Ainice, Igor, Idritza, Daniel, Iraide, Eneko, Nerea, Josu y Maitane. Ondoren, Nerea, Aitor, Leire, Oskar, Maria Junkal, Jose Carlos, Marta, Joseba eta Igone. Prest, Eneko, Usoa, Ibon, Erika, Fernando, Andrea, Alejandro Manuel, Amaia eta David. Neus, Wilmar Andrés, Olaya, Ricardo, Paula, Aimar, Erita, Diego eta Andrearen txanda da oraingoa. Hurrengoak, Adriana, Íñigo, Naia, Aitor, Amaia, Álvaro, Naia baita ere, Iker eta Ane. Hurrengoak eszenatokira igotzen, David, Irene, Cristian, Maria del Mar, Álvaro, Ainhoa, Iñaki, Aniela Cecilia eta Jon. Ondoren, Maite, Jon, Anabel, Xavier, Saioa, Pello, Estibaliz, Erlantz eta Silvia. Idoia, Josu, Raquel, Jonathan, Izaskun, Andoni, Greta, Aitor eta Ainhoa datoz ondoren. Oraingoan, Alberto, Leire, Julen, Jone, Iban, Naroa, Mikel, Ane eta Julen.
Enara, Kevin, bi Oiane ditugu oraingoan, Jon, Aitor, Irati, Inigo eta Leire. A continuación, Yone, Ahmed Mitkov, Olaya, Yalit, Sandra, Mikel, Oiane, Jon y Tania. Igotzeko prest, Jon, Aida, Mikel, Maria, Luisander, Estibaliz, Ander, Nekane eta David. Hurrengoak prest ditugu. Leire, Ibai, Beatriz, Sergio, Udane, Jonander, Natalia, Aitor eta Idoia. Enara, Iker, Unkal, Lander, Iris, Ekaitz, Tamara, Victor Jamil eta Clara. A continuación, Imanol, Paula, Mikel, Leire, Esteban, María, Iker, Itxaso y Asier. Ondoren datozenak, Alasne, Vicente, Ayala, Lander, Erlantz, Endika, Maitane, David eta Ainhoa. A continuación, Soraya, Xavier, Ana Sofía, Álvaro, Oiane, Íñigo, Cristina, Ander y Mayalen. Jonander, Aizenet, Javier, Maider, Ander, Ane, bi Iker eta Itxaso. Ahora tenemos a Francisco Javier, Antón, Nagore, Alex, Izan, Alejandro, Ander, Iñaki y Eider. Olaya Carmele, Adrián, Erlantz, Aritz, Ainhoa, Cristian, Janire, Jon eta Ainhoa. Hor ditugu prest. David, Nayara, Alberto, beste David bat, Imanol, Ángel, Cristian, Laura eta Egoi. Ondoren datoz, bi Asier, Miguel,
Rubén, Mikel, Ander, Maider, Gonzalo eta Daniel. Orain, Gaizka, Jon, Sergio, Ander, Anne, Iñaki, Mikel, Samuel eta David eszenatokian. Igotzeko prest ere, Miguel Ángel, Aser, Íñigo, Roman, Javier, Ioritz Jerai, Sergio, Leire eta Jon. Prest, Rubén, Jose Ignacio, beste Ruben bat, Asier, Ander, Pablo, Peter, Jon eta Jule. Orain datoz, bi Xavier, Igor, Patricio, Eugenio, Paula, Enaitz, Adrián eta Ibon. Gurekin prest, Jokin, Tomas Maciei, Iker, Odei, beste Iker bat, David, Jon, Aritz eta Erik. Jon, Ander, Xavier, Mikel, Halit, Adrián, Jon eta Joseba. Orain Brian, Mikel, Iart, Josu, Iker baita ere, Ioritz, Endika, Asier eta Mikel. Xavier, Erik, Jon, Asier, Markel, Igor, Íñigo eta Jon. Javier, Sergio, Enaitz, Markel, Iker, Iban eta bi Mikel. Eta azkenik, Andoni, Asier, Borja, Eneko eta Pablo. Zorionak guztioi, txalo bero bat emango diegu.
Ondoren, Imanol Pradales lehendakariaren hitzak entzungo ditugu. Agintariok mesedez, jaitsi zuen lekuetara. Lehendakaria, zurea da hitza. Sailburua, herri agintari eta ordezkariak, agenteak, jaun-andreok, egun on guztioi. Gaur egun berezia da, graduatzen zaretelako eta oroitzapen eguna izango da, dudarik ez daukat, zuetako guztientzat. Niretzat ere, hemen gaur Arkauteko Akademian egotea oroitzapen eguna ere bada. Beraz, nire onena opa dizuet eta espero dut hurrengo urteetan bizitza oparoa eta herri zaintza oparoa izatea guztientzako. 1983 urtean kokatzea nahiko nuke une batez. Otsailaren 14 da. Lehen promozioko lehen ertzainak lehen aldiz kalera ateratzen dira. Herrialdeka antolatzen dituzte. Hoietako batzuk Gipuzkoara doaz. Foru Aldundiko eraikinaren 4. solairura txoritokia deituko zioten lehen bulegora. Zerotik hasi ziren euren lantoki berria pixkanaka ekipatzen. Ez zuten telefono mugikorrik, ez da ordenagailu edo inprimagailurik. Olivetti markako idazteko makina batzuk besterik ez zeuden. Handik 5 egunera, ez behar larria Gipuzkoan. Zarauzko sarreran 3 ibilgailuk istripua dute. Azkar hurbiltzen dira Renault M8etan 634 errepide nazionalera eta han aurkituko zutena zer den ondo jakin gabe. Ikusiko dutena ez dute inoiz ahaztuko. Inoiz. 10 urteko neskatxo bat hilda eta larri zauritutako 6 lagun. Urduritasuna, segurtasun eza, medio gutxi, ahal zutena egin zuten, baina hori bai, profesionaltasun osoz. Hura izan zen ertzaintzak egin zuen lehen atestatua Gipuzkoan, eta horiek izan ziren baliabideak. Baina konpromisoak, ausardiak, ilusioak eta erantzunkizunak gidatu zituzten euren lehen urratsak. Konturatu gabe, historia egin zuten. Denboraz, erabili zen plantilla bat eredu modura 3 egun luzez idatzitako atestatu hura. Ausardiak, konpromisoak, ilusioak eta erantzunkizunak. Lo que en un principio era un sueño, el reflejo de un sentir mayoritario, fue cogiendo poco a poco forma hasta convertirse en lo que conocemos hoy. Una policía formada por ertzainas y policías locales que trabajan con los mejores recursos a nuestro alcance. Euskal Polizia. La ciudadanía vasca aspiraba a tener una policía propia que velase por los intereses de todas y de todos. Su misión, vuestra misión, entonces y ahora era y es la misma: proteger uno de nuestros bienes más preciados, la seguridad, nuestra seguridad. Así lo recoge la Ley de Ordenación del Sistema de Seguridad Pública de Euskadi en su artículo 2. La Euskal Polizia, dice, tiene como misión proteger el libre ejercicio de los derechos y libertades y garantizar la seguridad ciudadana, a cuyo efecto debe velar por la pacífica convivencia y proteger las personas y sus bienes. Esta misión debe ser siempre respetada, protegida y defendida. La debéis tener en todo momento muy presente. Es la tarea que os ha encomendado la ciudadanía vasca y a la que en cada hora, en cada acción, tenéis que responder. Os debéis a este servicio y os debéis a esta responsabilidad social.
Y además sé que lo haréis. Sé que defenderéis el escudo con orgullo, que veréis en la compañera o en el compañero de al lado a alguien que hará lo mismo, que será esa persona a la que queráis acudir cuando la situación se complique. Sabemos que vuestro compromiso y profesionalidad será ejemplar. La labor de nuestra policía ha sido fundamental para que hayamos heredado una Euskadi más tolerante y más justa. Recuerdo hoy a las y los agentes que fueron asesinados por ETA, también a quienes perdieron la vida en acto de servicio público. Vuestra labor también es crítica ante un mundo en el que aumenta la sensación de fragilidad y vulnerabilidad ante emergencias climáticas, energéticas o de salud pública, como las que hemos tenido que vivir estos últimos años. Esto nos recuerda la vital importancia de la seguridad integral en nuestras vidas y también, por supuesto, dentro de nuestra policía. En apenas unos días, Euskadi enfrentará un importante reto. Acogeremos la final de la UEFA Europe League. No se me ocurre a nadie mejor que a vosotras y a vosotros para garantizar nuestra protección y la de quienes nos visitarán dentro de unos días. Este es otro ejemplo de la labor coordinada entre Ertzainak y policías locales, porque es imprescindible que en Euskadi contemos con agentes que tenéis un conocimiento cercano y certero del lugar y de sus gentes, y que entre todas y todos trabajemos la coordinación con un principal objetivo: ofrecer el mejor servicio público a la ciudadanía vasca. Bukatzera noa. Postazunez ikusten dut gaurkoan ere emakume askoren presentzia. Duela gutxi, anekdota zena erabat normala da gaur. Ez bakarrik horri, beharrezkoa dugu zuen presentzia. Beste neska askoren erreferentzia izango zarete. Beste batzuk zuenak izen ziren bezala. Seguru nago, lehen 94 emakume agenteak unkituta egongo direla gaur kalean ikusten dutenaz. 1996 urtean, Eusko Jaurlaritzak eta Agirre lehendakariak garbi ikusi zuten herri batek, Euskadik, herria izan nahi bazuen, herria eta herritarrak zaindu beharra zegoela. Eta horretarako, polizia propioa behar genuela. Hala sortu ziren lehenengo ertzainak. Ikuspegiari esker, gaur esan dezakegu, harro sentiarazten gaituzten poliziek ordezkatzen eta zaintzen gaituela. Eskerrik asko, zorionak guzti hori eta eutxigoiari. Eskerrik asko, lehendakaria. Orain, familia argazki handi batekin itxiko dugu ekitaldia. Koldo López de Gereñu, Akademiako Barne Araubideko Zerbitzuaren burua, jarraibideak ematen ari da guztiak argazki berezi horretan elkartzeko. Estandarte nagusiak daramatzaten agenteak haien bila eszenatokira igotzen diren bitartean. Los medios de comunicación pueden acercarse, por favor, para tomar las imágenes de la foto final desde el escenario.
Zorionak guztioi, Euskal Poliziako agente izango zaretenoi. Eta orain bai, El momento más esperado. heltzear dago. Prest zaudete? Ez da ezer entzuten, prest zaudete? Bat, bi, eta hiru txapela gora! Eskerrak eman nahi dizkiogu lehendakariari emozioz eta simbolismoz betetako ekitaldi hunkigarri honetan parte hartzeagatik. Nuestro agradecimiento a quienes nos han acompañado hoy, tanto presencialmente en la academia como a través del streaming. Eskerrik asko guztioi. Por último, para todas aquellas personas que han acudido a la academia, recordarles que pueden visitar el museo, que estará abierto hasta las 14 horas. Zorionak berriz ere, mila esker denoi etortzeagatik eta gure aldetik hemen uzten dugu. Eguerdion guztioi, ondo pasa eta zorionak bihotz-bihotzez.